Baikor nago, hobera egin du. Asteazkenean baino, hobeto dago nabarmen. Baina arazo txikiren bat badago, ez dugu arriskurik hartuko. Real Madridek ere baja asko ditu, baina Montaniek garrantziak kentzen dio. Talde handia da, baliabide asko ditu eta jokalari garrantzitsuak denen gainetik. Para mí, el director de orquesta. Niretzat, Xabi Alonsok zuzentzen du Real Madrilen orkestra. Oso jokalari garrantzitsua da, zaintza eta erasoa ezin hobeto oraikatzen ditu. La defensa, Zuriei aurre egiteko ezinbestekoa izango da oreka. la calidad técnica para mantener el balón. Eusteko modurik onena baloia oinetan izatea izango da. Real Madrilek baliabide asko ditu erasoan. Kontraerasoa, eraso posizionala, erdiratzeak, jaurtiketak. Alta bien, centro, tiro. Madrildarrak uneri gozoenean ez badaude ere lanak izango ditu Realak. Casi imposible. Ia ezinezkoa da, baina ia diot, ez erabat. Posibilidad.